Milesker presidente anderea, lehendakari, sailburuak, legebiltzarkideok, egun on guztioi eta ongi etorria ere Angiozar bailaratik etorri direnei. Tapia anderea, Angiozarreko bailararen biztanleek urteak daramate, hamarkadak esango nuke, daramate alegazioak aurkezten eta eskaerak egiten abiadura handiko trenak bailaran sortuko dituen kalteak geldiarazteko. Alegazioak egin dituzte orain dela 15 urte, ia 15 urtetik, eta lehenengoak izan ziren 1986an ingurumen eraginaren prozeduran eta azkenak izan dira iaz parte hartze publikoaren prozesuan. Alegazio horiek izan dira abiadura handiko trenak sortuko dituen kalte nabarmenak salatzeko. Adibidez, euren paisaiaren harridura, zarata izugarria, ur iturriak edo errekak estaltzeko arriskua, aintzinako errotak suntzitzea, auzoen arteko bideak moztea edo aldatzea, eta eskombrerak sortzea tuneletatik ateratako lurrak utzi ahal izateko. Azken finean, kalte nabarmenak bere bizimodua eta bere lasaitasuna desagertzeko arriskuan utzi dutela behin betikoz. Baina ez bakarrik alegazioak, eskaerak ere luzatu dituzte ilusio handiz. Eta ekintza plan propio bat osatu dute eskaera hauek bildu ahal izateko. Bailarako biztanleek ez dute atzera begiratu nahi. Bailaren etorkizunaren bila dabiltza. Eta euren helburu nagusia da abiadura handiko trenaren lanak aprobetsatzea bailarak dituen, gaur dituen gabeziak, konpontzeko eta betetzeko. Eta aurkeztu dituzten eskaerak ez dira hain bereziak izan. Telebistaren seinalea hobetzea, mugikorrena hobetzea bebai, Bergarako errepidea konpontzea eta zuzentzea tuneletatik ateratako lurrak erabiliz. Abiadura handiko trenaren lanak sortuko duten zerbitzuko bidea erabiltzea bidegorri bihurtzeko. Eta zerbitzu orokorrak betetzea, liburutegia, gaztelekua, medikuaren kontsulta, kirolgunea. Eskaera simpleak, eskaera apalak, eskaera zentsuzkoak eta logikoak. Azken finean, eskaera justuak. Abiadura handiko trena bezalako azpiegidura erraldoiak proiektatzen direnean, esaten da por el interés general dela. Esaten da guztiontzat dela onura, baina ez dira, ez da horrela. Guztiontzat ez da onura eta kalteak ere ez dira guztiontzat. Kalteak dira batzuentzat. Eta abiadura handiko trenaren kasuan, trena doa hiriburu batetik beste batera, baina ibilbide erdian geratzen direnak trenaz ez dute gozatuko, baina kalteak bai jasoko dituztela. Eta bailarak eskatu duena, eskaera horiei erantzuna ematea ez da ainsaila, eta ez da bat ere garestia. Irtenbideak badaude. Instituzioen arteko hitzarmena sinatzea adibidez, edo inbertsio publikoaren 1% kulturala erabiltzea hitzarmen horiek finantzatzeko. Baina horretarako Eusko Jaurlaritzaren laguntza behar dute Fomento Ministeritzara joateko eta Fomento Ministeritzaren implikazioa lortu ahal izateko. Eta hori da nik eskatu nahi dizudana gaur. Arazo bat egiaztatuta dago, Angiozar bailaran abiadun handiko trenak kalteak sortuko dituela. Irtenbideak definituta daude, auzokoek zehaztu dituzte guztion artean. Baldintza egokiak dituzue irtenbideak martxan jarri ahal izateko. Alde batetik, bailarakoek itxegiteko prest daudela eta akordio batera iristeko prest daudela. Eta tresna legalak ere badaudela. Baina, konpromesua behar da. Eta konpromesua behar dute Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Angiozar bailara laguntzeko prest zaude, Tapia anderea, Angiozar bailararen eskaerak babesteko prest zaude, Ministeritzaren aurrean. Eskerrik asko.